heldu da momentua, guztiok dantzatzera gozatzera. Guazen gozatzera, niztasuna da gure oinarria. Askatu zure beldur guztiak, azke izan hau bai gozamena. Guazen gozatzera, niztasuna da gure oinarria. Askatu zure beldur guztiak, azke, hey. Sacúdete el juicio, hey. Gozar ese es mi vicio, hey. Libre sin prejuicios, lo muevo, lo bailo, berriro apurtu katea, gizarten aurrean norbera izatea, bai ohorea, plazerra gurea, kaleak gureak be, erazorik ez, guazen gozatzera, niztasuna da gure oinarria, askatu zure beldur guztiak, azke izan hau bai gozamena, guazen. Bi titularrekin geratuko nintakeni, batetik Legorreta herri txikiak armairu handi bezala funtzionatzen dutela, esango nuke. Beraz, hor erronka handia da, jende asko herritik juten da, migratzen du, exiliatzen da, bere identitatea eta orientazioa askatasunez bizitzeko, baina aldi berean ere, Legorretan, LGTB jendea, Legorretan bizi nahi du. Beraz, hor kontradikzio badago, eta ere badago aukera aldaketarako, ez? Jendea uste du herri txikietan aske izateko, edo nahi du aske izan, eta hortarako aldaketa batzuk eman behar dira, ez? Zen askotan herri txikiak infernu handiak dira LGTB komunitatean. Guk eskatuta ikusten dugu erasoen gorakada, eta benetako zenbakiak handiagoak direla, jakinda, eraso guztiak ez direlako salatzen. Eta hori badakigu guk eta behatokiak salatzen du behin eta berriro. Zentzu horretan, garrantzitsua da gaur egun LGTBI pertsona guztiei esatea ez daudela bakarrik. Eta beraien bizitza garrantzia dutela, eta indarkeria horiek prebenitu eta babestuko dituzten politikak guk zabaldu behar ditugula indarkeri hori desagertzeko. Reconocemos el derecho a la libre determinación de la identidad de género. Despatologizamos las realidades trans, su derecho a ser quienes son sin que medien testigos, sin que medie la obligación de hormonación durante 2 años para ser reconocidas por parte del Estado y también sin ningún informe médico. Reconocemos el derecho a la libre determinación de la identidad de género. Despatologizamos las realidades trans, su derecho a ser quienes son sin que medien testigos, sin que medie la obligación de hormonación durante 2 años para ser reconocidas por parte del Estado y también sin ningún informe médico. Soy de Verdicio, nací a la vera del Cabo Peñes, xunto a la mar. Non hai tocinos na mio panera, pero hai gavitos ao los colgar. Despierto al riscar el alba, tiro un blinco del xergón y voy a collerles verces pa' echar con faves y con yacón. Si una vez o 2 o 3 bajo a la villa al mercado, todos me miran
calles. Tienes el ritmo de verdicio, ritmo de verdicio. Tengo un mozuku que me cortesia y que me plica y me rabiar, y al verme berra como una ovella porque conmigo se quiere casar. Él dice de molinero gana todo cuanto quiere, y que sin un yenchineru será en febrero la so mujer. Si una vez o dos o tres vayo a la villa al mercado, todos me miren de yao y dicen niña que guapa yes. Tienes el ritmo de verdicio, ritmo de verdicio. Tienes el ritmo de verdicio. Eta bat egun daramagu ja greban, eta orain 3. pertsona bat sartzen da. Ordu zer pentsatzen dugu?
gauza zaila dela, baina, bueno, hirugarren pertsona sartzen denez, Eusko Jaurlaritza ez da gertu, Irizar ez da gertu inoiz ere ez, así que, hirugarren pertsona hau, ia zerbait egiten duen, ez dugu uste, baina, bueno. Egon ginen, orain dela 2 aste horrela, egin zuten asamblada, kooperatibisten asamblada, eta kooperatibistaren partetik ez dugu ezer lortu, Eusko Jaurlaritzak ere ez, eta inork ez digu esan dezenaz. Adunako plantan hasiko dira bateriak egiten, bateria elektrikoak egiten, eta orduan Eusko Jaurlaritzak esan du akzioak erosiko duela, eta dirua sartu behar duela. Orduan gu esaten duguna da, zelan alduzu sartu dirua, kooperatiba baten, enplegua desegiten duguena. Eta uste dugu horretako importanta dela, aurreko asteazkenean ikusten moduan, mobilizazioak egitea, ez? Guk gauza batzuen artean eskatzen dugu malgutasun gehiagorik ez, gaur egun dagoen malgutasunarekin enpresak nahikoa duelako, KPI-ari lotuta egon bat direla soldaten egora bai edo bai, nakako dana kontratu hori egon bat dela indarrean, eta haiek deritzoten modelu bat jartzen bada martxan, diskriminatzaia eskatzea, ez? Mundu guztientzako baldintza ona. Nafarroako suteetan kaltetutako laboreen azalera 2.257 hektarekoa da, eta horietatik 2.000 baino gehiago zereal laborei dagozkie. Basogintzako kalteak berriz 12.000 hektareatik gorakoak dira. Azken datu horiek Foru Erkidegoko ingurumen sailak argitaratu ditu. Dena diraziute oraindik goiz dela kalte guztiak kuantifikatzeko. Laborei dagokienez kiskalitako 96 hektareatan fruitu lehorrak zituzten, beste 33 hektareatan olibadiak eta beste 36 hektareatan mahastiak. Nafarroako gobernuak adierazi du zereal azaleraren ia 100% aseguratuta dagoela, 163 mahastien kasuan eta 122 olibadien kasuan. Suebakiak egin ziren lursailei dagokienez, Espainiar Estatuak iragarri du bitarteko pribatuekin egindako lanak eta suteak itzaltzeko lanetan kaltetutako ondasuna konpentsatuko direla. Baso lurrei dagokienez, goiz da kaltetutako azalera kuantifikatzeko. Naiz eta kalkulatzen den 7.600 hektare inguru direla kiskali diren mendi mediterraneoa eta zuaizkalarreak, eta 4.500 hektarea erretako zuaizti masa, batez ere koniferoak. Garapen eta ingurumen saileko teknikarien ustez kaltetutako baso sistemak direla eta berreskuratzen naturalaren 100% handia izango da. Itziar Gomez sailburuak adierazi du saila konpromiso hartu duela kaltetutako eremuetako ordezkariei entzuteko eta elkarrekin lan egiteko, bai lehen eratzean, bai larrialdi klimatikoko egoera batean ingurune naturala maneiatzeko estrategian. Era berean jendaurrean eskerrak emana izan dizkie oian zaingo guztiei eta ingurumeneko teknikariei, suhiltzaileei, nekazari eta bizilagunei, suteen aurka lan egiten aritu diren guztiei. Gauzak horrela Nafarroako gobernuak adierazi du bere gain hartuko dituela kaltetutako basoazalera osoa berreskuratzeko lanak, bai jabetza pribatuena, bai toki entitatena, baita Nafarroako gobernuaren jabetzarena ere. Hendaian jatorria eta helmuga duten 7.000 bisitari edo bidaiari baino gehiagori emango die zerbitzua, Euskotrenek. Zerbitzu horren muinean dago Euskal Trenbide sarearen lan eskerga eta 2020ko ekainetik mugaz gaindiko biztanleria Hendaiako tren geltokiaren bide bikoitzaz baliatzen da. Orain, geltoki irisgarriagoa eta ikusgarriagoa daukagu, mugaz gaindiko mugikortasunaren mesedetan. Orain dela urte batzuk elkarten aldarrikapen nagusi ikerketa izan zen. Gaur egun erran dezakegu ikerketa martxan dela.
hortaz aparte, esan oinarri nagusia eta ezinbestekoa dela ikerketa hurrengo aldarrikapenekin aurre egin ahal izateko, aitortza, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermea ezinbestekoa diela, badakigu ibilbide luzea izanen dela, baina ziur gaude ere lortuko dugula. Gaztefronte erronka nagusi bezala markatzen dugunean, gazteriaren aktibazioa eta antolakuntzaz ari gara, ez? Pixka bat, gazteon bizi eredu eta bizi baldintzak iraultzera bideratuta egongo dena, eta hau burujabetza eta eraldaketa sozialaren norabidean. Gaztefrontean azken finean, gazte olatu bat sortzea izango litzateke, gazte olatu bat norabidetuta, oinarrizko balore batzuetan edo batzuk bultzatuta egongo litzatekeena, ez? Feminista izango dena, ekologista, euskalduna, ezkertiarra, eta horrek batuko gaitu borroka guzti horietan. Denbora guztia da beti oztopoak eta oztopoi aurre eta aurre egiten. Mugak, segurtasun kontrolak, hesiak, kalea, zailtasunak, poliziaren jazarpena, laguntza eza, heriotza. Euskal Herrian migratzaileek bizi duten egoera lazgarria da. Zenbait kasu dauzkagu baita ere igual 10, 12, 15 urte daramatzate hemen bizitzen, eta oraindik ez dute lortu inolaz ere bere regularizazio dokumentuak, ez? Bere lan eta bizitzeko baimenak, ez? Eta egoera horrek suposatzen duzuen bezala da beste egoera baten sartzen zaitu, ipintzen zaitu beti askoz beste egoera ahulago baten jartzen zaitu, ez? Bai esplotazioaren aurrean lan ezberdinetan esplotatuta egongo dira. Migratzaileen errealitatea ikusezina da hainbatetan. Euskal Herrian, iheslari klimatiko, errefuxiatu zein migratzaile asko kalean bizi dira. Jenteak kalean dago, jenteak lo egiteko tokirik ez dauka, eta gero gainera
jazarpenak, identifikazio etnikoak eta sakabanaketak gauetan eta aurkitzen dituztenean, polizien aldetik itxuraz ez zaigu gustatzen, gure politikoi ez zaigu gustatzen ikusgarri egon daitez. Migratzaileen kolektiboek zein harrerasareek salatu dutenez, Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak ez dute harrera eta gizarteratze planik. Egungo egoera gordinari gainera zenbakiak jarri dizkiete. 500 pertsona baino gehiagok lo egiten dute kale horrian. 100 pertsona, 500 pertsona baino gehiago egon daitezke kalean. Salatu dugu, esan dugu, gure kolaborazioa prest gaude bilerak egiteko eta laguntzeko konpontzen, ze ulertzen dugu Bilboko eta beste zenbait tokitako jenteak hiritarrak prest gaudela konponbidean ipintzeko, baina ja ikusten dugu instituzionaldetik ez dagoela asmorik, ez dago iniziatibarik, ez dago gauzak egiteko konponbidea bilatzeko gogorik, ez? Eta orduan planteatu nahi dugu ja nahikoa dela eta bai Jaurlaritzako gizarte gaietarako sailari, bai diputazioari eta bai Bilboko udaletxeari planteatu nahi dugu, ezin dutela ja pelota pasatu batetik bestera. Konponbideak nahi dituzte, benetako konponbideak eta ez itzutzak. Nahi dugu ja konponbidea benetakoa martxan ipintzea, ez bakarrik diskurtsoak, ez bakarrik immigrazioen aldeko euskal ituna sinatzea eta plan marabillosoak eta aurkeztea, baizik eta presupuestoak martxan ipini, jenteak, errekurtsoak, bitartekoak eta martxan ipini eta konponbidea ematen hastea. Maiz aterpeetan lo egiteko egonaldiak behin-behinekoak dira. Arazoa baina haratago doa, izan ere migratzaileek ez dutela harrera duina ohartarazi dute. Pasaren dizkan bat zeuden bi kanta euskaraz ja, eta hasi nintzen ja lan egiten hizkuntzarreaz. Eta hasi ginenean egiten bulkezdan lehenengo kantak, proposatu nion jangitzi zeatik ez dugu egiten erdia euskaraz, erdia ingeleraz. Eta momentu baten konturatu nintzen edo pentsatu nuen rollo zeatik ez dugu ja egiten asorik euskaraz eta listo. Ze ondo funtzionatzen du, hizkuntza honek taldea gazon, orduan aurrera. Zure movida internazionalizatzeko modua da zure etxera begiratzea, jendeak hori apresiatzen du, ez dakit. Eta lehen ezala rollo movida instrumentalizatzaile bat, ingeles abesten dugu, zen nahi dugu gure musika eraman rollo leku guztitara, ez. Zan rollo movida bat, tipo adolescente zarenean, ingeles entzutezu musika, bueno, bintzen nire kasuan. Ingeles entzutezu musika, inertziakin holan zoaz, baina hori, jendeak eskertze du rollo sobre hizkuntzan abesta, bai. Kanten kontenidua askoz potenteagoa da, igual beste hizketan igual zen apur bat etereagoa eta hon askoz politikoa zentzu orokor baten, ez da? Baina, eta nola esango nuke, humanoagoa da. Bai, da tangiblea, ez dakit. Mundanoa, como, bizitzari buruz doaz kantak.